Seaska Iparraldeko Ikastolen Federazioa da, eta 1969an, Laupa Bostaurrekin eta Argitxu Noblia irakaslearekin ireki zuen bere lehenengo ikastola Arrangoitzen. Gaur, 4.300 ikasle eskolaratzen ditu, eta azken 20 urteetan 13 ikastola zabaldu dira. Denera, 33 ikastetxe, 5 kolegio eta lizeo bat. Ikus dezagun zein den iparraldeko hezkuntza sistemaren egoera. Euskararen erakunde publikoak 2024an kaleratutako datuen arabera, euskarazko murgiltze eredua eta eredu elebiduna eskaintzen duten ikastetxeen ehunekoa gutxiengo izatetik gehiengo izatera pasa da. Esate baterako, lehen hezkuntzan ikastetxe hauen kopuruak 152 izatetik 171 izatera pasa dira azken 20 urteetan. Ikasle kopuruari dagokionez berriz, lehen hezkuntzan euskarazko murgiltze ereduan edo eredu elebidunean ikasten duten ikasleen kopurua 124tik 154 igo da. Kolegioan berriz 110tik 125 pasa da. Eta lizeoan bestalde 106 baino ez ziren duela 2 hamarkada eta gaur egun ia 115 dira. Eta hori, zenbat ikasle dira. Euskara edo euskaraz ikasten duten ikasleak 7.500 izatetik 15.000 inguru izatera pasatu dira. Alegia, azken 20 urteetan, ikasle euskaldunen kopurua bikoiztu egin da. Hala ere, ezin dugu ahaztu, oraindik ere, iparraldeko ikasle gehienek ez dutela inolako harremanik euskararekin hezkuntza sistema. Amets, Maialen. Iepa! Ongi etorri! Haze lekua, haze guraldia. Eta bai. Garra benetan. Bai. Itxasun gaude, Maialen, eta esate baterako hemen irakaskuntzaren egoera zein da hizkuntzari dagokionez? Hemen baditugu 3 sail mota edo 3 eskola, alde batetik ikastolak imersioa eskaintzen duena, bestalde bada eskola publikoa, frantsesa kakotxen artean, eta 3. bat giristinua dena, eta hor ere elebiduna eskaintzen du horrek. 3 sailen artean, 3 eskolen artean 250 bat aur gutxi gora bera ditugu. Ikastola eta eskola giristinuaren artean ikasle kopuru gehiena hor da eskolatua, eta hor aur hezkuntzan imersioa ere eskaintzen dute. Eta horietatik zenbat ari dira, murgiltze ereduan edo eredu elebidunean? Gehiengoa, orokorki 186 eskolatua da Itsasuna. Aizue, askotan esan izan dugu, eskola ezinbestekoa dela, baina ez dela nahikoa. Ados zaudete? Bai, noski. Osagarriak dira, eskola bistan dena baitezpadakoa da, euskara ikasteko eta erabiltzeko, baina familia eta egiko bizia eta isiak eta erabideak eta denak baitezpadakoak dira. Baditugu elkarteak ere biziki dinamikoak direnak Itsasun, eskuararen presentziare segurtatua da, dantza taldean, eskuaraz emaiten dira kurtsoak, bestalde pilota partez ere eskuaraz, eta orain berriki plantatu den edo muntatu den eskalada elkartea osoki eskuaraz ere. Eta eskaintza hori osatzeko, udaleko bezalako elkarteak ere, baditugu. Bai. Ze udaleku ez da mugatzen udalekuak antolatzera, ez da? Ordan, guk antolatzen ditugu bilguneak edo udaleku idekiak, asteazken eta oporretan idekiak direnak, baditugu 3, Hendaia, Baiona eta Miarritzen, eta Uztaritze eta Itsasun bilgune bat da, baina 2 gunetan, beraz Itsasun 2021etik ideki ginuen. Horrez gain, egonaldiak ere antolatzen ditugu, neguan eski egonaldi bat, Aragoian, eta gero udan 11-12 egonaldi 6-15 urteko gazteentzat. Eta ze kopurutan ari zarete mugitzen? Gutxi gora bera, 1.100 bat aur hurbiltzen direnak bai, elkarterat. Horiek euskaraz ikasten ari diren, ikasleak izango dira gehienak? Horixe bera. Gero euskaraz egiten aldute? Haien familia egoeraren arabera ere, batzuentzat euskara ama hizkuntza da, beraz egeski eta naturalki ari dira. Baina asko, zaie naturala, eskolan bakarrik ikasten baitute euskara. Beraz, gurasoek izena emaiten dute justuki haien aurrentzat udalekun euskara praktika dezaten klasetik kanpo.
batzuek edo askok euskara ez baitute entzuten etxean. Hori itxasun ere ikusten dugu. Ahas hori da, eskora formala eskolan eta gehienek ikasten dute. Gero eskolatik kanpo biziki zaila da, ingurumena biziki frantsesa dugu ala ere. Gure realitatea hori da. Hortarako gure lana elkarteekin alde batetik. Eta hor, kusi duzue, gure trinketaren gainean eien atxikimendua eskolari erakutsi dute banderola bat eskaini diego eta eien logoak hor agertzen dira. Eta orduan, bada gogoa, bada sedea, nik uste dut bainan gure iduriko hasteko herriko etxeak behar ditu gogo horiek formalizatu gehiago eta errealitate bilakatu edo bihurtu. Bistan da lanean jarraitu beharra dagoela. Hori bai, hori segitu behar dugu, dudarik gabe.